nik pixka nire erantzuna nire pertzepziotan oinarrituko dut. Nik ez daukat azterketa zehatz bat egin da, euskararen erabileraren inguruan, baina nire ustez azkeneko hamarkadan euskararen erabilpenak arlo sozioekonomikoan aurrera egin du, aurrera pauso nabarmenak eman ditu, ikusten da enpresen arloan, kudeaketan eta gero eta gehiago erabiltzen dela, baina oraindik ere asko dago egiteko. Orduan, pixkan ere balorazio hori izango litzateke, ibilbide bat egin dugu, baina hondik asko daukagu egiteko. Eta ja lurraldeka aztertzen baldin badugu, beti euskerak gizartean daukan erabileraren arabera baita ere, gertatzen da arlo sozioekonomikoan ere bai, ez? Gipuzkoan da gehien erabiltzen dena, Bizkaiak jarraitzen dio, eta atzetik izango genituzke Araba, eta gero Nafarroa. Hauetan ere, aurrera pausoak ematen ari dira, baina desberdintasunak daude oraindikan ere, lurraldeka. Nik uste edozein enpresa edo saltoki, toki konkretu baten kokatuta daude, kontekstu konkretu baten, ez? Eta kontekstu horretan bizi garen pertsonak, beti bizitu dugu, gure bizitza izan dugu, hizkuntza konkretu batean, ez? Eta normalean gure alderdi emozionala, afektiboa, garatzen da norbere ama hizkuntzan, ez? Naiz eta gero oso aberatsa izan, beste hizkuntzak ikastea, ez? Atzerri hizkuntzak, hizkuntza desberdinak, eta horrek ematen dio baita malgutasuna pertsonari, norberak normalean bere alderdi emozionala garatzen dugu gure ama hizkuntzan, ez? Orduan, enpresa batek edo saltoki batek bertako hornitzaileekin, bertako bezeroekin, bertako pertsonekin, alderdi emozionalarekin eta sakontasun horrekin hobeto konektatzen du, bertako hizkuntzan lantzen baldin baditu baita ere harremanak, ez? Eta gaur egun negozioetarako, harremanetarako eta ezagutza kudeatzeko, garapenerako oso garrantzitsua diren fenomenoak eta alderdiak, hizkuntza desberdinak eta toki bakoitzeko hizkuntza erabiltzen eta kudeatzen jakitea garrantzitsua da baita ere enpresentzat, ez? Nik uste eta abantaila hori ematen diola enpresa edo saltoki bakoitzari, ez? Pertsonakin konektatzeko, alderdi emozionalarekin konektatzeko, erraztasuna ematen dio, konfiantza harreman horiek sortzeko, baldin eta bertako hizkuntza hori behar bezala kudeatzen baldin badu. Nire ustez, erantzunkizun maila desberdinak daude, ez? Alde batetik dago norbanako bakoitzaren erantzunkizuna, hizkuntza horren erabilerekiko, ez? Orduan eta gehiago erabiltzen dugu, geure hizkuntza dakigunok, ez? Azkenean horrek erraztuko du kontekstu horretan hobeto eta indartsuago garatu ahal izatea hizkuntza hori. Baina norbanako bakoitzaz aparte, beste erantzunkizun maila badaukate, esate baterako enpresa bateko kudeaketan dauden zuzendaritza mailak, enpresen estrategian hori txertatzeko eta sustatzeko erraztasunak edo estrategiak izan ditzaketelako baita ere, hezkuntza mailan dauden erakunde desberdinak, eskolak, unibertsitateak, lanbide heziketako zentruak eta garrantzitsua delako baita ere, gaitasuna garatzea maila teknikoan eta ere euskera behar bezala eta txukun erabili ahal izateko, ez? Orduan hor, hezkuntzaren aldetik ere, konpromiso edo, erantzunkizun batzuk daude, eta gero bestalde esango genuke baita ere, erakunde publiko maila desberdinen aldetik, ez? Foru Aldundiak, Eusko Jaurlaritza eta azken batean, gainerakoek gure erantzunkizunean behar bezala erantzuteko, behar ditugun laguntzak edo hori errazteko laguntzak, erraztasunak eman ditzaketelako, ez? Claro, azkenean da erantzunkizun kolektibo bat, ez da baten erantzunkizuna bakarrik, ez? Gizarte oso baten erantzunkizuna da, bakoitza bere tokitik erantzutea. Ikuste, erronka desberdina ditu, ez? Baina bat azpimarratzeko esango nuke dela erabilerarena, ez? Azkenean, gutxiengo batek hitz egiten duen hizkuntza denean, mundu globalizatu batean, hainbat zailtasunekin topatzen gera, ez? Esaten da, lokal-global paradigma horretan bizi gerala, ez? Hau da, toki batean sustraituak, baina mundura irekiak, ez? Orduan, mundura irekiak daude gure enpresak, daude gure ikastetxeak, daude pertsonak, ez? Euskadin orduan askotan,
tendentzia daukagu edo joera daukagu baita ere efizientziagatik hizkuntza gehiengoak hitz egiten duen hizkuntza horretan lantzea materialak, testuak, behar ditugun gauza, errazago egiten zaigulako ingelesez idatzi eta jende gehiagorengana iristen geralako ere bai, ez? Orduan, efizientzia garrantzia duen mundu horretan edo kontekstu horretan askotan gutxiago hitz egiten duten hizkuntza horiek, ez? Mantentzea, zaintzea, bultzatzea gehiago kostatzen da. Orduan nik uste ez dela euskararen erronka bakarrik, baizik eta kontekstu lokaletan dauden talde txikiek edo gizarte mugatu batek hitz egiten dituen hizkuntza dagoen kasuetan gertatzen den fenomenoa dela ere bai, ez? Orduan da, oreka hori nun dagoen, ez? Oreka hori bilatzen saiatu behar dugu, guztiz inefizienteak ere izan gabe, realistak izan behar dugu, baina baita ere alde neurrian, dauden kontekstu konkretu batzutan, eta euskara behar bezala sustatuz, ez? Nik uste aliatuak, esango nuke azkenean hau, lankidetzan egin beharreko zerbait dela, ez? Lehen esan dugun bezala erantzunkizuna, bakoitzak dauka desberdina, ez? Enpresa batek, hezkuntza zentru batek, norbanako bakoitzak, eta barrez. Orduan, aliatuak hauek denak dira. Norbanako bakoitza aldegun neurrian erabiltzen, hezkuntzan dauden erakundeak pertsona prestatzen eta gaitasuna garatzen hizkuntza honetan euskeran, ez? Behar bezala bere edukiak eta landu ahal izateko, erakunde publikoak eta orduan azkenean denen artean eratutako lankidetza estrategia bat izan behar du, ez? Gertatzen da lankidetza hau askotan ez dela bapatean sortzen, baizik eta eskatzen du norbaitek lankidetza hau erraztea, denon arteko elkarrizketa erraztea, bakoitzak horretan izan dezakeen papera hausnartzen eta pentsatzen laguntzea, bestearen papera rekonozitzen laguntzea eta barrez. Hori askotan mundu ekonomikoan klusterren dinamiketan egiten dugun bezala da, ez? Ez dakit kluster batean teknologian, ez dakit automozioan, ez? Teknologia berri bat garatu nahi baldin bada, askotan enpresa desberdinen arteko lankidetzarekin egin daiteke, edo enpresa bat eta zentro teknologiko baten artean eta enpresa batek bere kasa egin ezin duen zerbait, ez? Berdina gertatzen da hizkuntzaren munduan ere, ez? Orduan, lankidetza hori sustatzeko, norbait egon behar du akuiluarekin, errazten, konfiantza harreman horiek sortzen, eta barrez, eta hori da azkenean kluster baten funtzioa ere bai. Nik uste dut, importantea dela, edo garrantzitsua dela, norberak, bakoitza dagoen tokitik, norbanako bezala eta baita ere erakundeetan edo enpresetan edo dagoen tokian daukan funtzioaren arabera hausnarketa bat egitea zeinak izan behar duen bere papera euskara sustatzeko, ez? Eta baita ere hausnartzea pixkat bestek zer papel jokatu dezaketen, ez? Eta errekonozitu baita ere beste jokatu dezaketen papera edo besteengandik zer beharko lukeen bere lana erraztu ahal izateko, ez? Elkarrizketa horrek lagunduko liguke norberaren papera edo norberaren rola garbiago izaten, ikusten baita ere norberaren rolarekin bestei nola lagundu ezaiokegun hobeto eta alderantziz. Gainerako aktorek sisteman zer egin dezaketen, gure papera hobetzeko ere bai, ez? Eta horretarako egiten ari den hausnarketa estrategikoa edo astear doan hausnarketa estrategikoa espazio aproposa da, ez? Hausnarketa horretarako. Nik uste hor importantea dela elkarri entzutea, bakoitzak ere bere bizioa partekatzea, eta toki amankomunak bilatzea, proiektu amankomunak aurrera bultzatzeko, ez, euskararen mesedetan.